Ba aldakizu zure USB, disko gogor eta bestelako gailuetako informazioa ziurazki ez duzula modu seguruan ezabatzen? Kontuz ibili! Ohiko errore bat, ezabatu nahi dugun eduki edo informazioa besterik gabe birziklatze ontzira bidaltzea da. Hau arriskutsua izan daiteke. Ezabatze segurua burutzen ez baduzu, beste edonork zure informazioa berreskuratu ahal izango du. Ez kezkatu, badaude ezabatze segurua modu errazean burutzeko tresnak. Horietako bat, Eraser da. Jarraian azalduko dugu bere funtzionamendua. Hau, Eraser programa erabiltzeko tutorial txiki bat da. Kasu honetan, USB batekin egingo dugu lan. Lehenengo, Erase Schedule atalean New Task aukera erabiliko dugu. Burutzen ari garen atasari izen bat emateko aukera dugu. Gure kasuan, ezabatu USB-a deitu diogu. Task type atala dagoen bezala utziko dugu eta ezabatu nahi dugun edukia aukeratzera pasatuko gara. Add Data botoiari sakatuz beste menu bat zabalduko zaigu. Target type eremuan Drive Partition aukeratuko dugu. Ondoren, Erasure method atalean pantailan ikus daitekeen metodoa aukeratuko dugu. Parentesi artean ikus daitekeen hiruak hiru ezabatze pasada egingo direla adierazten du. Settings atalean ezabatu nahi dugun dispositiboa aukeratuko dugu eta OK botoiari emango diogu. Ikus dezakegunez, guk definitutako atasa agertzen da orain atasen zerrendan. Atasaren gainean eskuineko botoiarekin klik egin besterik ez dugu ezabatzearekin hasteko.